Arratsaldeko 7:44 ezustekoa emanez 22-20 irabazi diete Larrazabalek eta Zabaletak Pello Etxeberria eta Iztuetari Lizarrako Remontibal pilotalekuan jokatutako Masters Nagusiko 3. jardunaldiko ligaxkako 2. norgehiagokan. Gogoratuko dugu Pello Etxeberriak Javi Zabalaren lekuan jokatu duela, 2. aldiz ordezkatu du Masters honetan, lehen partida irabazi egin zuten erraz Altuna eta Imazen aurka Bianan, gaur aldiz ez dute berriro ere Nafarroako lurretan irabazterik izan. Bestalde, Zabalak eta Iztuetak irabazi egin zuten aurreko jardunaldian Santiago egunez uztailaren 25ean Ermuan Ezkurdia eta Albizuren aurka, 22-9 Larrazabalek eta Zabaletak galdu egin zuten Luzaiden 22-19 Laso eta Martijaren aurka, epaileak Okariz eta Arbizu izan dira. Partida hasiera berdindua izan da, egia esan bi atzelariak asko ematen ikusi ditugu, Jose Javier Zabaleta fresko eta bi aurrelariak ezin asmatuz, Pello behar bada praktikoago jokatzen, Iker Larrazabal zalantza ugarirekin ikusi dugu hasieran, hala ere berdindua izan da hasiera, behar bada gorriak gehixeagotan joan dira aurretik, baina hor 11 eta 8 aurretik joan dira gorriak, Iztueta eta Zabaleta eta Iztueta benetan bikain hasi dira, oso ongi, Zabaletak pilota gehiago galdu ditu, Iztueta berriz eman, frontisa bikain baliatzen, kantxan ere oso ongi biltzen, atzetik kendu behar zuenean ere ongi kentzen. Uda osoan zehar, Iztuetak daraman bilakaeraren laburpena izan da gaurkoa, partida asko irabazten, lehiakorra izaten, maila bikaina ematen, eta goi mailako pilotaria dela baita ere demostratzen. 11 eta 8 joan dira aurretik, baina hor Larrazabalek inspirazio une bat izan du. Egia gaurkoan Amurrioko aurrelariak ez duela boleaz eta beste batzuetan ainako mina egin, ez da ezker gantxoarekin tantoak amaitzen ere, baina hor Pello zenbaitetan zepoan harrapatzeko beta izan du, eta 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira aurretik Etxeberria eta Iztueta, baina zein zen Larrazabal eta Zabaletarentzat albiste ona, naiz eta Etxeberria eta Iztueta tanto bat egin, beti hurbiltzeudela, beti gutxienez 3 tanturen aldeko aldea izan dute, lehen etenaldira ere tantu bakarraren aldearekin, partidak ez diei esegin hasieratik, eta hori funtsezkoa izan da ondoren gertatu denerako. Bigarren zatian jada nekea ere nabaria zen, tanto gogorrak izan dira, 12 eta 11 lehen etenaldira alde estuenarekin iritsi izana, iritsi izanak noski bere ondorioak ere ekarri behar zituen, uda gainera badakigu garai oparoa izaten dela pilotarientzat partida aldetik eta partida asko jokatzen dituzte, horren ondorioz askotan freskotasuna ere ez da berdina izaten partida guztietan, eta bigarren zatian esango nuke fisikoki hobeto ikusi dugula Jose Javier Zabaleta, Iztuetari gehiagotan bizkarra erakusten, eta horrek Pellori ere abaguneak kendu egin dizkio. Pellorentzat gaurko norgehiagoka garrantzitsua izan da, batez ere ostiraleko kolpearen ondoren, 22 eta 5 galdu zuten, Landak eta biek Amiano eta Gabirondoren aurka Oiartzunen, galdu bakarrik ez, jipoia jaso zuten eta askoz ere gehiago izan ziren Amiano eta Gabirondo partida hartan, eta gaur arantza ateratzeko asmotan joana zen Lizarrara. Ez dute irabazi, baina behintzat, berriro ere konfiantza hartzeko partida ona izan da, Pellorentzat. Partida ona egin baitu, lehiakorra izan baita, baina azken unean gehiago asmatu dute urdinek, gutxiago utzi egin dute behar bada, eta horregon da gakoa, naiz eta gero amaieran aipatuko dugun. Ondoren baina 18 eta 14 iritsi dira aurretik, hor jada galdutako pilota gehiago izan dira, Pello ere fin ikusi dugu aurrean, eta Larrazabalek deseroso jarraitzen zuen, baina partida amaieran atzean egon da gakoa. Zabaletak gehiagotan erakutsi dio bizkarra Iztuetari, Iztueta ere nekatuta
pilota batzuk galtzen ikusi dugu, Peio ere ez da fresko iritsi partida amaierara, orairez eta normalean galtzen ez dituen, eta normalean ere hain zentzugabe joaten ez den piloten bila joan da, nekearen kontuak ere izango ziren horiek noski, eta lortu dute nola ala 19 berdintzea, 21 eta 20 ondoren tantoa egin dute, tanto ederra egin du hor Peiok, baina azkenerako 22 eta 20 iztuetak atzean ez du eramaterik izan azken pilota hori, Zabaletaren pilotaka da eder hori, eta funtsezko garaipena Larrazabal Zabaleta bikotearentzat, bi partidetan partidarik irabazi gabe ziren Amurrioko aurrelaria eta Etxarrengo atzelaria, gaur baina garaipena eskuratu dute, kostata partida oso lehiatu batean lehiakor izan dira, eta aipatu behar da gainera Larrazabalek horrelako partidak askotan jokatu izan dituela, ez beti markagailuan ez alde handiarekin, baina aldetxoarekin atzetik joan, eta ondoren partida amaierara arte borrokatu, eta azkenerako partida irabazteko, ez hori ere gaitasun bat da, hori badu Larrazabalek, askotan ikusi diogu hori egiten, eta gaur ere halako zerbait ikusi dugu kantxan, eta azkenerako garaipena eurentzat izan da, beraz, 2 punturekin jarraituko dute Peio Zabalak eta iztuetak, eta lehendabiziko puntua eskuratuta, apur bat arnasa hartu dute behintzat, Larrazabalek eta Zabaletak. Gogoratu beraz, Larrazabalek eta Zabaletak 22, Etxeberriak Zabalaren lekuan eta iztuetak 20 Lizarran.